Eguerdion, ongi etorriak Azalera bideopodcastera, badakizue Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen saio honetara, zuzenean egiten duguna gainera. Eta, bueno, goikoan bezala, eskualdeko gaurkotasuna landuko dugu. Kasu honetan, Arkai San Jose zinegotziarekin mintzatuko gara Artziniegako gai nagusien inguruan, gehiamatu dala dutena erdian, eta bestetik, Ixiar Garziarekin mintzatuko gara, ze berak antolatu du basa zikloa, Aiaraldea kulturildoaren bueno, arduradun nagusia da, eta, bueno, asteburu honetan egingo dute basa zikloaren bigarren saioa, eta iruditu zaigu, interesgarria dela aukera hau baliatzea, horri buruz mintzatzeko, eta, bueno, beste oroar hildo horrek prestatzen dituen ekintzak ere aipatzeko. Eta, bueno, ez gara gehiagik luzatuko, hemen daukagu jadanik Arkaitz itxaroten, orduan, etenalditxo bat, eta berarekin hasiko gara. Eta, itxaitz, hemen daukago Arkaitzen moduz. Kaixo, egunon. Bueno, Artziniegako zinegotzia, badakizue, beti bezala, hasten garela, printzipioz, bihurguneekin. Orduan, udalaren jarduerari buruz mintzatuko gara, eta, bueno, funtsezko, eta nola ez, oposizioaren kesak orokorrean, kritikak erakartzen ditugu ona, lehenengo galderetan, funtsezko zerbitzuetan zerapenak sortzea, eta kontratu txikiak kateatzea leporatu dizue EAJak zer esan dezakezu hori? A ber, bueno, beraiei azaldu genien, azkenean badira pare bat kontratu berri atera behar ditugunak, bai, museoa eta okerrez baldin banago zina beste lekua edo ustut, vale? Eta, bueno, eta gauza da, garaiz atera beharrean, ontxe, Artziniegako udala aurrerago ere esan izan dut, bai? Bueno, plantilla nahin bat estropoz izan ditugu azken aldian, ordo daukagu orain teknikari berri bat, eta idazkari berri bat, eta, bueno, ari dira guztia ordenean jartzen, bai, badira, bueno, bazien zenbait gauza, hobetu eta eguneratu beharrekoak eta horrela, eta baita ere, batez idazkarien kasuan berria da, eta, bueno, orduan egia da, atera behar genituela zerbitzu horiek kontratua bukatu eta inolako etenik izan gabe lizitazioarekin jarraitzeko, atzeratu gara, eta bien bitartean kontratu txiki bidez luzatzea eginda zerbitzu horietan, bale? Baina kasu honetan da teknikari beraiek eta idazkari kontu hartzaileak berak aholkatutako zeharbidea izan da, edo momentuko proposamena, legeari eusten diona, hau da, ez da beste leku batzutan gertatzen dena, edo beste kasu batzutan gertatzen dena, ez, etengabeko kontratu txikien metaketa bat, azkenean, hau licitazio atera bitartean, lortu dugun soluzio edo irtera izan da, bale? Azkenean kontsideratzen dugulako bestela iztea lekarkelako zerbitzu horiek, bai, eta, bueno, legalki posible deneinean, horrela konpondu dugulago, baina dinio da, da, teknikariaren, administrazio orokorreko teknikariaren, eta idazkari interventorearen, kontu hartzailearen aholkuz. Vale, ez da kontrakoa, de hecho, kasu honetan, beraien aldeko informea daukate. Erreparo. Kasu honetan, ez da beste batzuetan, zinetan kontu hartzaileak esaten du, erreparo bat egiten du, hau ez da bidezko ari zarete egiten txarto, ez kasu honetan da beraren aldeko informearekin eta beraien proposamenarekin egindako prozesu, pare bat kontratu. Aldik eta lasterren aterako direnak, epe luzerako lizitazioarekin. Eta Alde Zaharreko trafikoaren araudia ere izan da bat pilpilean eta bero egon dela udalean, eta atzo, ez? Landu zenuten. Hori da. Bai, atzo izan genuen osoko bilkura, bi gai eraman genituen gai ordenera, bale? Batak nahiko premia zeukana, eta horregatik ditu genuen esoiko moduan, bale? Zela
diru laguntzen plana atera behar zen, eta elkarte gintzari alik eta lasterren erantzun ahal izateko hori izan premiazkoena, eta bide batez sartu genuen Alde Zaharreko trafiko ordenantza berriaren alegazioen onartze edo ez onartzea, bale? Orduan, bueno, egia da, plenoa berez pizkat kriptikoa izan zela, ze azkenan hasi ginen alegazioak banan, baina, claro, bakoitzak datorrena zehaztu gabe onartzen eta edo ez onartzen, bale? Baina gero bai izela saiakera bat zelan geratzen den edo argitzeko bertaratutakoei, eta esan behar da asko ikaragarri handia, baina bai ohi baino jende gehiago aurkeztu zela osoko bilkurara, ez? Horrek esan nahi du gaiak badaukala bere interesa. Bueno, nik eta guk defendatzen dugu azkenean ezjakintasun handia dagoela eta larritasun handia, bale? Edozein aldaketak beti eragiten dituelako, bueno, ez? Nolabait deserosotasunak, bale? Baina uste dugu, bueno, guk argi, bai, egia da, udal talde modura argi geneukala antolatu behar zela ondo edo alik eta hobetuen Alde Zaharreko trafikoa, aparkalekuak eta sarrera eta irteerak, bale? Zentzu eta horregatik zorrela, aurreko baten ere azaldu nuen, ez? Nola gauza desberdin batzuk ari dan jendea eztabaidan nahazten, eta nik uste ondo dagoela bakoitzari bere aldetik heltzea, naiz eta gero ordenatza berean batera doazen. Eta orduan, bueno, berriz errepikatuko dut, bale? Bata da, sartze eta ateratze sistema, hori aldatzen dela, bale? Ez dago egongo oztopo fisikorik, horrek kriston eragozpenak eta istiluak edo istripuak eragiten zituelako, eta azkenan seguruak egon behar zinen begiratzen, segurako bitzen zuen edo ez, depende pertsona horrek ondo egin zuen edo ez harrera saiakera, edo guzti hori, bale? Hori alde batetik doa, beste aldetik bat doa, eta benetan guretzako muina dela aldaketaren muina dela saiatzea antolatzen eta pizkat eragozten ere esan behar dugu jendearen sarrera alde sarrera, porque batzuetan pasatze utzagatik pasatzen da jendea, eta hori, bueno, saiatu gara ekiditzen, bale? De hecho, bueno, hor egon dira zenbait alegazio onartu ditugunak, esan behar dut 11 alegazio aurkeztu direla epean eta 6 onartu direla, beste batzuk partzialki eta beste batzuk ezeztatu, bale? Eta, bueno, saiatzen dena ordenantza orokorrean da, bueno, jendeari pasatze utzagatik ez ustea pasatzen. Alegazioetan sartutakoaren arabera, eta pizkat argitzeko, azken lehenengo proposamena zen libre eguerdiko hirurak inguru arte, hiru terdiak uste dela, bai, eta gero bertako bizilagun ez direnei mugatzea sarrera. Vale? Excepzio batzuk egiten zira, vale, excepzioak kendu dira, orduan, baina ordutegia aldatu da, vale? Orduan, orain zelan dago gauza. Bertan bizi direnak betiko moduan, goizez, eta jendea zegoen arduratuta medikura sarbidea eta hori aia posiren, goizez, principios, sarbide librea, eta bai mugatzen dena eguerditik aurrera, baimenik ez daukanik, osea, ez daukaten pertsonek, daukate ordu erdi, urrengo egunera arte, hori aldatu da ere bai, ja lehen ziren arratzeko zazpiretan, baina utzu digu libre ere bai, ez? Pues igual, gau ez joan berzara norbait jasotzera, ez usteko bategatik, edo dena delako gatik, bueno, pues arratzaleko zazpiratik, goizeko zazpiretara, baimenik ez daukatenek, hau da, gero ere baimen bereziak eskatu daitezke, daukate gehienez sar litezke behin, ordu erdiz. Vale? Norbait ustera, erosketa sume bat egitera, dena dela, baina ja, ezin zaitezke sartu berriro. Vale, horrekin saiatuko gara. Eta, bueno, dena den ordenantzak eta biziri dauden zerbait dira, vale? Orduan, bueno, ikusiko dugu ere funtzionatzen duen edo ez. Eta gero hirugarren zutabea da, eta jendea bereziki kezkatzen duena, eta ordenantzan ez deuena aldaketari jasotzen da, jendea ari dela oso gaizki aparkatzen. Egia da, arrazoia niretzako da, ez daukagu udaltzainik, vale? Orduan, kompetentzia horiek orain arte ertzantzarenak izan dira, eta ertzantzak pues normalmente ez du multarik isunik jartzen, vale? Bai, bete behar gehiago dituzte eskualdean. Bai, eta orduan orain egin duguna da udalak ere salaketa jarri ditzazkela,
naiz eta beraiek ere kompetentzia daukaten, ereinatu bezala, eta jarriko garela, bueno, pues, zorrotzago edo esango genuke, gauza horiek saihesteko. Vale, orduan dira, baina jendeak dena nahastu egiten du, orduan jendean ezingo da sartu eta parkatu, bueno, osea, nik uste gauzak horrela ulertu behar dira, eta gero, pues, egongo da jendea, ados, kontra, edo dena delakoa, vale? Baina esan dakoa, azkenean jaso ditugu alegazioetatik hainbat, orain dagoena da itzuli behar dugu, elebakarrez dago orain, gazteleraz itzuli behar dugu euskerara, eta gero publikatu boletinean eta horrela, eta orduan sartuko da indarrean ere, eta batez ere, ja onartuta, sistema martxan jartzen dugunean, ordutik aurrera. Bi galdera. Bai. Noiz sartuko da indarrean, gutxi gora bera? Ez dakit. Nik uste uda bueltarako saiatuko gara. Eta oposizioak babestu zuen araudi Ba, berria, begira, abstenitu da. ez. Oposizioak alegazio guztietan abstentu egin zen, ez zuen buskatu. Vale? Guk alegazio batzuk onartu eta beste batzuk ez onartzea proposeta genuen, behiak guztietan abstenitu ziren, eta ordenantzaren kontrako bozka adierazi zuten. Eta atzo lehengoz verbalizatu zuten, osoko bilkuran zein dan beraien proposamena, porque orain arte gureari ezetz, esan izan diote, bai prozesuari, baino ez dute karpenik egin. Vale? Eta atzo, berbalki bada ere, lehenengo aitortu zuten beraien proposamena dela libre guztiz ustea. Osa, hori da, atzo, de hecho, nolabaiteko damua edo adierazi zuten, ze azkenean ez dugu ahaztu behar, alde zaharraren peatonalizazio hau, AJ-ko beste legaldi batean onartu zela, duela, osea, izango dira ja masei urte edo, izango zen, agustan alkate zegoenean hasi zen prozesua iztearena, pivoteena, eta hori. Pues atzo, behintzat, horren damu zirela adierazi zuten osoko bilkuran, eta beraientzako, ez dakiten alderriaren edo hor dauden ordezkarien hitza, baino beraientzako inoiz zela horrelakorik egin behar izan. Hori zen, baino atzo jakin genuen lehenengo aldiz, hori zelan beraien proposamena. Berbalki, osea, ez dute aurkeztu idatziz esan. Bueno, horrekin evidentemente ez gaude ados, eta uste dugu proposamena, pues hori ez, alde zarreko trafikoa baketzeko, ordenatzeko, eta guk sinesten dugu hori incluso merkataritzaren mesedetan izango dela, horregatik indugula proposamena. Eta, bueno, eguneko arretarako landa zentro berrian ere atxerapenak egon direla salatu du oposizioak, EAJak. Bai, nola horren licitazioa? badoa, ari dira proiektua erredaktatzen, eta dagoenean esleipena egingo da. Jakin dugu atzo edoren, egun ustut, ez dakegu kopurua, baino ez bakarrik aldundiaren plan farolaren edo foru planaren barruan, osea, diru laguntza horretaz aparte, ere jasoko dugula Espainiako ministeritzatik diru laguntzat, ez dakigu zein kopurukoa, baina ere jasoko dugula. Orduan, bueno, pues posik, lehen ateratzen dugun, eta esleitu dezakegun proiektu. Egitea. Eta azken asteotan, bi elkarreteratze esan dituzue herrian, eraso matxisten ondorioz, bat, herritar baten kontra, eta beste bat, Argedaseko hilketaren ondorioz. Zein da udalaren jarrera kasu hauetan? Bueno, lehen bizi esan behar dut, ez dakit barkamena eskatu beharra, baina, bueno, atzo geneukala osoko bilkura dituta elkarreteratzea zegoen ordu berean, orduan udalaren ordezkarietatik inore ezin izan ginela bertan azaldu, baina bestela, olako, gu hartu emana daukagu Hartzinegako talde feministarekin, zuzenean eta baita gizarte langileen bitartez, eta beraien borroka egiten dugula bat. De hecho, hori asteburukoan egon ginen, bai, Hartzinegako kasu konkretu batena, naiz eta guk hori prentzaren bitartez edo jakiten dugun, ze gizarte laguntzaileek bai daukate hartu eman hori, eta kasuak eta pertsona zitzu diren bakite guri informazio hori ez digute helerazten, baina edozein kasu bat egiten dugu, de hecho hori asteburuko agiria edo irakurri zena, bazetorren kasu honetan gainera, aiaraldeko beste hainbat elkartek sinatuta, eta evidentemente Hartzinegako udalak ere bai.
guk hori, gure ideia da manteatzearena, berai eustea lidergoa, uste dugulako direlako, ez, sujeto principala olako adierazpenetan ere bai, guk babesa, guk ere badaukagu gure protokoloak eta ditugunean, heltzen zaizkigunean horrelakoak ere beraiekin hartu ematen izaten dugu, konbokatzen dugu, eta, vamos, alde horretan, pues, mugimendu feministarekin bat egiten dugu. Mhm. Eta errolda soziala aktibatu berri duzu Bai, Artzinegan, bai, Laudio Udalarekin bai, koordinatuta. bai. Zein da egoera, printzipioz, zera, araudi hori edo errolda Mhm, sozial hori bada apur bat kalean bizi diren edo mhm, infraetxeetan bai. bizi direnen, bueno, ba, egoera soziala Bai. regularizatzeko edo nolabait babesteko, ez dakite Artzinegan zein den egoera, A ber, guk, sozialki. bueno, argi egon behar duena da, ez? Azkenean hori dela, helduleku bat, ba, egoera zaurgarrian dauden pertsonei emateko azkenean errolda baita, osea, erroldatik abiatzen baldin osea, direlako beste babes sozialerako balio duten beste herramienta guztiak, bai, izan medikua, arreta soziala, eta holakoak, bale? A ber, guk hau interpretatzen dugu eskualdeko proiektu eta egitasmo bat moduan, bale? Azkenean, eh, bueno, seguru aski beste udalerri batzuk ez dauden geografikoetan daudelako, ba, gu baino pertsona zaurgarri gehiago iristen zaizkie, baina guk ere izan ditugu. Horrelakoak egia da ere bai, kasu hauetan oso agerikoa izaten dela norbait kalean bizi denean, ez horren beste sartzen ez jendea lortzen duenean etxe utz batera sartzea edo holakoak, bale? Baina izan ditugu, bale? Eta egon behar garena da prest, ba, horrelakoak ditugunetan, babes bat emateko. Egia da, katzu batzuetan horrelako pertsonak ez dutela laguntzarik nahi, dituzten baldintza pertsonalengatik eta hori, gu saiatzen gara horrelakoak ditugunetan, gure langilei ezker eta beraien lanari esker, ba, hurbiltzen, gerturatzen aukerak ematen, eta errolda soziala beste neurri bat da, ba, horrelako jendeari laguntzeko, ez? Justu ontze momentuan nik behintzat buruan daukadanik ez dago, egon da duela, bueno, zan neska frantses bat, bizitzen horre etxe batzuetan, gero ere inoiz egon da kalean bizi den jendea lortu saiatu garena ere, Elisarekin ere bai, ba, beraiek izan ditu. Guk berez Artzinegan ez daukagu etxe bizitzarik dedikaturik horrelako eta beste kasuetarako ere ez. Bale, ez dakit etorkizunean posible izango dugun. Ontxe momentuan ez, baina, bueno, behintzat zerbitzu minimoetara sarrera izateko, ba, olako neurriak izatea, ba, uste gu importantea dela. Mhm. Eta 25.000 euroko dilaguntza eskuratu duzue Eusko Jaurlaritzako Bai? Hezkuntza Sailaren aldetik. Bueno, ba, arteko gure ama eskolan hobekuntzak egiteko zeintzuk dira horiek. Ba, a ber, arteko gure ama eskola ontxe dago prozesu batean, bale? Espazio komunak edo, batez patioak, eraberritu eta beste modu batez pentsatzeko, bale? Egia da, atzean kriston sortea daukagula patio ikaragarri handia daukagulako, bai, eremu berde pilo batekin eta, baina egia da, bueno, beste modu batera ere pentsatzea legokela, bale? Orduan horari dira eskola komunitate osoa, hau da, gurasoak, irakasleak, ikasleak parte hartzen gutxi gora bera definituta dago, vale? Batez era da, ba hori, ez, futbol zelaiari pizka zentralidadea kendu, beste modu batean interpretatu espazioa, guztirako lekua badaukagu, orduan ez da ere inor kanpo edo aktibitaterik kanpo geratu behar, baina beste modu batera, zentralidadea beste modu batean interpretatzea eta hori, vale? Orduan, hori da kristoren proiektua, hainbat eta hainbat aldaketarekin, eta azkenean urratze egin beharrek. Vale? Orduan, hasiko gara, ez dakit lehentasun gehien daukan, baina behintzat bai denbora gehien pendiente daraman artearekin. Vale? Hori izango da, pues, hori, badago aurreskola eta LH bat bi sartzen diren ate horren aurrean, vale? Badago eremu bat, eta ideia da hori esitu eta pizka bat pues, nagusiagoak pasatzen direnetan izateko leku babestuago bat. Vale? Eta hori da horretarako eskatu da diru laguntza eta normala denez
beti eskolako kontuak udan egiten ditugu, ez estropozu egiteko eguneko jardunarekin, eta hori da egingo dena, bale? Lurra pizka bat aldatu, espazioa delimitatu, igoera ere txukundu, eta esitxo bat jarri, txikienek espazio hori besten eragozpenik gabe edo besten lizentziarik gabe erabili ahal izateko. Hori da izango da lehenengo urratxo, gero etorriko dira, ikasle beraiek badakite, bale, badago espresio bat, behatokia deitutakoa, zeinetan udalak bertako irakasleak eta irakasles diren langileak, gurasoak eta ikasle parte hartzen duten, hor ja aurkeztu da plana, azkenean, izango da beste hori. Baina guzti hori atzeko patioan, esango gero patio handian. Bale, hau egingo den jarduera hau da, aurrekoan. Hau gurasok eta ikusgarriago izango dute, ze justo da, bate nagusiaren parean. Horregatik hor, jende asko pasatzen da, eta nolabait leku hori pizkatzukunago eta babestuago izatega aspaldidanik eskatzen den gauza bada. Eta, bueno, badaukagu aurrekoan landu genuen trafikoaren araudia, badaukagu beste patata bero bat hor, dena osasun Bai. Bai. osasun zerbitzuaren kontua, ez? Vale, bai. A ber, ontxe, orain zerbitzua ari gara izaten, ordezko batekin, nahiko jator eta, justi izan ez ni bezero. Eta oso ondo, vale? Eta badaukagu beste bigarren lanpostu bat, nola baita esango nuen erzakit errepetea ditzen zaion horri konkretamente, baina, beste mediku bat izango dugu udalerrirako, vale? Bi lanpostu horiek aitortuta daude eta zerrendatuta daude. Badakigu ekainaren 15erako titular berria, etorriko zaigula, vale? Ontxe eskatu du plaza eta orain beste da lehenengo plaza hori, bai, orain beste tipua titularra etorriko da, ze justo entxe dago beste zentro baten, aporraldia hartu behar du, eta ekainaren 15erako izango dugu bertan. Eta bestea, Mirretik aterako omen da, bigarren plaza hori, hori bukatzera itzaron behar da, eta izango dugu bigarren mediku bat. Beraz, ideia guri planteatu digutena da, orain, hemendik aurrera, izango ditugula 2 mediku, hau da, Artziniegako biztanleriaren erdia izango du mediku bat, eta beste erdiak izango du beste mediku bat. Momentura arte, orain egoera lasaitu da, zeuden, izan genuen, iritzialak eta hori, edo printzipioz badiduri baretu dela, imaginatzen dut ere jendea, igual, lasaitu dela, vale? Eta azkenean beti da eskertzekoa, izatea norbait. Porque azkenean prozesu honetan pasatu izan zaiguna da, jende mediku berriak egotean, mediku berria, berriz kontatu behar izatea, zure, gaitz guztiak, eta hori, lortzen baldin badugu nola baiteko estabilidadea, guretzako, ikaragarri ondo, eta gainera beste mediku berri bat esleitzen badigute, barea ez, eta hobeto. Oso ondo, Argaitz, mil esker gurekin egoteagatik. Uste dut informazio interesgarri, hotxe diguzula araudia, zera eskolako diru laguntza, eta medikuaren egoera ere, hor egon direla apur bat sokaluzeko gaiak izan direla. Eta, mil esker, espero du udan edo uda baino lehen berriro gurekin egotea, eta albiste interesgarri gaiago ekarri. Zaiatuko gara. Vale, perfecto. Mil esker Argaitz. Eta, Artziniega apur bat, Artziniegari apur bat errepasoa eginda, bagoaz, basa zikloari buruz hitz egitera, eta horretarako etan alditxo bat egingo dugu, eta izi gartzen izango dugu hemen.
Eta orain bai, arteari buruz, mintzatuko gara, artea, sorkuntza, hausnarketa, horretarako isi Garzia daukagu, gurekin, zen moduz izi? Oso ondo, Zondo? pozik hemen azaleran egotagatik. Perfecto, begira. Isi, aiaraldeko kultur hildoak, abiatu du basa zikloa, hainbat ziklo eta kontu egin dituze, baina, bueno, basa zikloa ezogarri batzuk ditu ez, ziklo honek, berezi egiten duena, ez? Ze ezberdintasun edo ze berezitasun dira horiek. Nik esango nuke berezitasunetako bat dela ikerketa edo esploraziorako ireki dugun tartea. Normalean, kulturfaktoriatik zikloak planteatu ditugunean daude ikusleari edo komunitateari bideratuak eta sorkuntza prozesuen nondik norakoak erakutsi nahi ditugu, disiplina desberdinak aurkeztu eta nolabait ziklo baten barruan osagai desberdinak jarri ikusleak eduki dezan artea eta kulturarekiko hori dosi polit bat, ez? Eta basa zikloarekin hori egin nahi izan dugu eta gehitu nahi izan diogu kulturgintzaren egoeraren inguruko hausnarketa bat. Eta nolabait hausnarketa hori modu kolektiboan egiteko baldintza batzuk sortu ditugu. Horrek eraman digu hasieratik zikloa ere beste modu batera planteatzea, hau da, bagatoz kezka batzuekin aspalditik, kulturgintza prekarietatea dela, sektorearen zailtasunak direla eta aurrera joateko edo proiektua kontsolidatzeko eta zilegitasun falta hori dela eta azkenean gure praktikak ez dira bizigarriak eta iraunkorrak izateko ere zailtasun pilo bat dauzkagu. Orduan kulturgintza bizigarriagoa nola egin da planteatzen dugun galdera nagusia, ez? Eta horren erantzuna nahi dugu modu kolektibo batean planteatu eta ziklo honek lagundu ahal izatea hausnarketa horiek edukitzen eta agian proposamen batzuk egiten kultur sektorearentzat, ez? Zaindu ditzagun sortzeko moduak, harremantzeko moduak, komunikatzeko moduak eta bar. Eta hori da nolabait muinean dagoen ezberdintasuna, baina gero azaleran, edo forman ere badaude beste ezberdintasun batzuk, ez ibiltaria da, hautatutako artistak, ez dakite, adibidez, igande honetako jarduera zein izango? Igande honetan abiatuko gara delikara, hor badago ere desio bat kulturfaktoriak presente daukana eta da Aiaraldea eskualdeari begira ekimenak egitearena. Horregatik ere irekiera egin genuen hemen mendian zehar ibilialdi bat egiten, hemen inguruan, orain delikaragoaz, paseo bat egingo dugu, eta delikan dagoen Ibanteia etxek permakulturarekin daukan proiektu bat ezagutuko dugu. Ibanteia etxe bertan bizi da, bere etxe bizitza dauka permakulturaren printzipioetan oinarrituta eta eraikita, eta maila permakultureko kideetako bat da. Iruditzen zaigu, badala material oso interesgarri bat, kulturgintza bizigarriago egiteko kontutan hartu alizateko klabe batzuk, ez? Permakultura bera. Orduan bagoazara, berarekin egingo dugu tailer moduko paseotxo bat, basoan barrena ere sartuko gara, eta nola basa zikloak badauzkan 3 ardatz oinarrian direla euskera, gorputzak eta natura, egingo dugu ere 3 horiekin esperientzia bat, ez? Hori bai da basa zikloaren ere helburuetako bat. Ikerketa hori ez da bakarrik kulturgintza bizigarri baterako baizik eta da ere euskerak, gorputzek eta naturak zer eman diguten edo ze balio erantzi ematen diguten gure kultur praktikei izan daitezen bereziak eta kasu honetan bizigarriak, ez? Eta orduan egingo dugu praktika bat, gorputzera joango gara, naturan egongo gara eta hori dana beti bezala euskeraz, ez? Eta bada zikloaren berezitasun bat ere, hor gertatzen diren ekimenak uste dugulako edo sinistuta gaudelako nolabait ikutuak utzi aldi gutelako
hortik ateratzean, gure egunerokotasunean egiten ditugun gauzak behatzeko eta agian planteatzeko interesgarria izan daitekela beste neurri batzuetara egitea, edo agian paseo bat ematea, edo sentitzea gorputza bera ere nola daukagun, ez? Edo ikustea eta aitortzea euskerari ematen diola gure lanari balio erantsi bat gure lana eraldatzailea, bizia eta berezia izateko. Eta aipatu duzu goizeko jarduera, ez? Eta arratsaldean ere badago jarduera, ezta? Bai, arratsaldean etorriko gara faktoriara, eta faktorian Ainhoa Peztegia eta Garazi Idirinek beraiek egon dira basa egonaldietan, aurreko asteetan, erakutsiko dute beraien lana. Ba, oso interesgarria da, ze hor zikloan gurutzatzen ari dira esperientzia asko. Garazi bera etorri zen irekiera egunean, eta abiatu genuen zikloa Lourdes Iriondoren nolabait presentziarekin, ez? Esentzia eta presentzia esango nuke bere dokumentala ikusi genuen, baina hor bazegon arilkatze bat gure aldetik ere Lourdes Iriondoren figuraren aitortza bat eta Amaia Miranda ekarri genuen, gero Berba Labanekaz bukatu genuen eta hor ere izan zen nolabait emakume musikari artisten lekua holtzan aitortzea, ez? Eta Garazik bizi izan zuen hori dana. Eta bere lanean isladak daude. Lourdes Iriondorekin lanean ari da, gauarekin. Gaua bada aurretik egon zen Ainhoa Peztegiak landu duen gai bat, zeberak irudi eta esperientziekin lan egiten du. Eta gaua lantzen hasi zen. Beraien artean egin dute korrespondentzia lan bat, idatzi dira eguneroko bat elkarri eta elkarrekin sortzen egon dira. Eta erakutsiko dute lan hori. Eta oso emozionantea da, nik edo guk ikusi ditzakegulako lotura guzti horiek, ez? Eta Garazik adibidez, euskerak ere duen gorputzetan duen eragina eta basati izate horrekin daukan harreman hori esploratu du. Eta orduan aurkeztuko dugu hori saio ireki batean, eta gero gonbidatu ditugu formol laborategikoak, Heriotzak Eduardo Luizen emanaldia aurkeztera. Oda, gehiago antzerkia edo... Antzerkia da, bai. Eta bizirik egotearen nolabaiteko aitortza eta omenaldi bat ere bada. Poesia ez errezitaldi baten moduan bereik izendatzen dute. Eta uste dugu badala egun osoko plan bat ere oso inspiratzailea, eta espero dugu eragina edukitzea gero gure eguneroko praktiken moldatze horretan. Eta basa zikloa ez da hori amaituko, zein ekintza gehiago pentsatu dituzu edo? Gaude prestatzen ekainaren 5erako itxiera egun bat, arratsalde pasa bat izango da, eta gure asmoa da irekiera egin genuen, eta hori ere gustatuko litzaidake partekatzea, ze Amaia Gabilondo eta Idoia Zabaleta Azala Espazioa eta Garaionekoak bide lagun eduki ditugu, garelako ere hirurak Arabako sorkuntza espazio garrantzitsu batzuk eta konplize izan dira bidean, eta beraiei eskatu diet idaztea egun horretan, egun horrek beraiei emandako horrek eragindakoa. Jasone Mitxel Torena etorri zen ere auzolan kulturaren inguruan hitz egitera, eta berak ere idatziko du kronikatxo bat. Eta gure asmoa da beraien hitzak ere ekartzea amaiera egun hortara, gure hausnarketak partekatzea, eta bertaratzen den jendearekin manifestu moduko bat egitea, ze ja badauzkagu identifikatuta hainbat klabe kontutan hartu alditugunak gure praktikak bizigarriagoak egiteko. Eta orduan egingo dugu horrelako partekatze bat eta sorkuntza ariketa bat, eta gero ari gara pentsatzen ze ekitaldi artistikok amaiera emango dion, baina hori sorpresa izango da. Eta, behin basa zikloa amaituta, zeintzuk dira kulturildoak hartuko dituen bideak edo? Aurten basa ere horregatik dator urte honetan, ze aurretik egindako jarduerak baloratzen ibilita eta ikaskuntzak eta aurkikuntzak eta
eta momentu politak kontutan hartuta, egin duguna da urteko beste antolaketa bat. Karo, gure bizigarritasunari begira ere, ez? Ba, nola eskaini programazio bat guretzako ere eramangarria dena eta inspiratzailea aldi berean. Orduan, udaberrian ziklo hau, basa zikloa, uda partean gazte talde bati zikin taldeari bota diogu erronka ea beraiek uda partean jarduera bat koordinatu nahi duten, eta horrekin pozik gaude, uste dugu beraiek ere, eta hor zerbait berezia gertatuko da. Egonaldiak ere eta bekak gertatuko dira, momentu hauetan Mikel Aion dago basa zikloaren barruan ere sortzen, euskerak eta faktoriak, eta euskerak faktorian duen presentzia hori aztertzen ari da. Eta orduan, udan egongo da ere beste egonaldi edo beka bat, norbait lanean, eta udazkenean egin dugu arte hartze zikloa aurten modu berezi batean. Iparraldeko artistak ekarriko ditugu aurten, iparraldeko arte hartze ziklo bat izango da, iparraldeko artistak eta eskualdekoak ere, deialdi bat ere iriko dugu egonaldi eta beketarako, eta urte amaieran agian egingo dugu urteak eman dizkigun ikaskuntza eta partekatze bat, ikaskuntza eta hausnarketena. Ze bai ulertzen dugu urte hau pixka eta hausnarketa urte moduan. Ondo, ba, apur bat borobiltzeko hau, igandean, delikara joan nahi dutenek, zein ordutan agertu behar dutean, zein ordura arte egongo zarete. Vale. Gelditu gara 10:00, 10:00 terdi, malgutasuniz baino saiatuko gara 10:00 terdi tarte horretan, delikako eskola zaharretan. Hortik abiatuko gara, delikan zehar ibiliko gara, eta gero bazkalduko dugu delikako txokoan. Elikadura hildoak prestatuko dugun janari goxo bat. Eta ordubiak aldera bazkalduko dugu, ordubiak arte basoan sartuko gara, orduan bai da importantea hasieratik etortzea, 10:00 terdi orduetan, eta gero arratsaldean 4:00 abiatuko gara faktoriara. Eta 5:00 izango da saio irekia. 5:00 saio irekia eta 6:30 formol laborategia. Sarrerak jarri ditugu egun osoko ekitaldirako, baino azkenean bantzerkira etorri edo goizean etorri jarri dugu sarrera hola simboliko bat, eta sarrerak eskuragarri daude webgunean eta egunean bertan ere. Ederto, ba ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun, ze aurrekoan egon zineten horre lokatzetan, hausnartzen, ez dakite honetan ere zerbait olan naturara lotuko zaituen zerbait prestatuko duzuen edo jendeak ekin dezan. Bai, hori igual aipatzekoa da, lokatzetara joan ginela, teorikoki edo ari ginelako planteatzen gure egoeren edo gure zailtasunen edo gure kezken lokatzetara joan behar genula. Eta hor ohartu ginen, agian pitin bat nekatuak ere bagaudela diskursoarekin eta teoriarekin, ze hori dena oso ondo barneratuta daukagu, baina identifikatu dugun kontuetako bada praktikara joateko unea ere badela. Eta ez dala bakarrik teorikoki lokatzetara joate hori, eta orduan esan genuen guazen lokatzetara, eta guazen guk geuke bai sentitza zer den lokatzetan egote hori. Eta izan zen oso une gozagarria, nik uste dut plazerra badela ere baldintzetako bat kontutan hartu behar dugula gure praktikak gero eta bizigarriagoak egiteko. Orduan, nik uste dut bigarren ekitaldi honetan sutilagoa izan daitekela, baina jadanik naturara joatea, basoan egotea, permakulturaren printzipioak eta etika bera entzutea oso baliotsua da. Eta bagian sutilagoa izango da. Baina lokatza aurkitzen badugu, seguraski ere sartuko garela. Ederto, bizi, ba, mil esker basa zikloaren berri mategatik.
gonbidapena hor usteagatik, gainera sarreraren prezioa oso simbolikoa da, aipatu duzun moduan, egun osoko plana da, oso anitza. Orduan, jendeari usten diogu hor airean gonbidapen hori, ezta? Bai, eskerrik asko zuei. Zuri isi eta bueno, zera, isiri agur esango diogu eta bestaldean, pantailaren bestaldean daudenei ere esango dizuegu agur, badakizue, Aiaraldea komunikabideak ikusten duen Azalera bideo podcast hau ostegunero emititzen dugu ordu batetan, baina asteburuan ez dugu atsedenik hartzen, badakizue agenda daukagula hor eta eskualdean bertan gertatzen den guztiaren berri emango dugula asteburuan eta ja astelehenean nola ez ere kronikaren bat ere utziko dugula egia esan da egitaron nahiko bizia daukagu asteburu honetan. Orduan besterik gabe, hurrengo astean elkar ikusiko dugulakoan. Ondo izan eta zaindu.